Euskadi Irratian, Faktoria. 22 minutu pasa goizeko 9etarako eta gaur Faktorian Peio Otxandiano, EH Bilduren lehendakari gaia dugu gonbidatu. Otxandiano jauna, egunon ongi etorri. Egunon, plazerra. Hauteskunde atariko lasterketan sartuta jada, oraindik berez hauteskundeak noiz egingo diren ez dakigunean, ze aurre ikuspekinekin zabiltzazu? Bueno, nahiko segurua udaberrian izango direla, hori bagenekien, eta apirilan izango direla ere ja ziurtza jotzen da, ez? Bueno, data zehatza ez dakigu, baina apirilaren 21ak ematen du izan daiteke, data hori izan daitekeela segurazki, ez? Uste badela ordua ja despejatzeko, ez? Ez dago bestelako arrazoirik, fetxa ja ez jakiteko, ez? Berriz hautagai izango ez den Iñigo Urkullu dauka, dataren gako hori, EAJ-ak ere barne prozesua azken txampan dauka, eta aberri batzarra konfirmatu zain, oinarria jada Imanol Pradalesia aho batez onetsi dute lehendakari gisa. Pentsatzeko da Pradalesen eta zure artekoa izango dela, bi indar politiko horien artekoa izango dela lehiarik ez dena, izan duzu, hartu emanik arekin Pradalesekin? Ez dut ezagutzen, ez dut izan orain arte berarekin egoteko aukerarik, eta ez dugu koinziditu orain arteko ibilbidean. Baina gogotsu nago, bera ezagutzeko eta personalki jarrama bat izateko. Planteatu duzu, hautatu behar bat, hauteskunde hauen artea aurrean, dekadentzia edo ambizioa, gainbera edo erregenerazioaren artean. Lehendakari izatera iristen bazara, uste duzu, gainberan dagoen administrazio eta zerbitzu publikoak kudeatzea tokatuko zaizula? Nik uste du baietz. Denbora da pixkat analisi bat egiten ari garen, ez? Nola dagoen herri hau eta azkenengo urteak ze izan diren. Eta gure analisia bada azkenengo urteetan, esango nuke iragan hamarraldian ez dugula jakin etorkizuna prestatzen. Eta iritsi garela momentu batera non aldaketa handia datozen eta ez gaudela ondo. Eta kritika nagusia da ez dugula gaitasunik izan gertatzen ari ziren joerak aztertu, joera horiek gurean ze inpaktu daukaten ondo diagnostikatu eta herri hau prestatzeko. Uste dugu herri honi badauzka gaitasun batzuk. Egia da herri txiki bat garela. Eta arazoak eta erronkak potoloa direla. Eta bueno, egoera ez dela erreza, ez? Eta etorkizuna ziurgabea dela. Baina badauzkau gaitasun batzuk. Eta gaitasun horiek ondo probestea eta ondo bideratzea da herri gisa gure indargunea. Edo izan daiteke hori gure indargunea garaia kudeatzerako orduan. Uste dut hor posible dela jauzi bat ematea, regenerazio politiko bat herri honetan, eta bestelako lidergo publiko bat, eta lidergo publiko horren bidez gure gaitasun komunitarioak martxan jartzea. Oposiziotik dena errazago ikusten dela esan ohi du agintean dagoenak, Iñigo Urkullu lehendakaria berak leporatu dizue aste honetan, dena kaotikoa dela, ideia hori zabaltzea, hondamendiaren teoria hori zabaltzea, egia ez denean bere esanetan, arazoak badaudela, konponbidea jartzeko baliabide eta bideak ere bai, eta erantzun behar izan zaiela urte hauetan guztietan, pandemia bati, ezustean etorri den gerra bati, eta parametro askotan Euskadi orain 10 urte baino hobe dagoela, besteak beste langabeziari dagokionez, edo eta gizarte babesari dagokionez. Gure diagnostikoa ez da katastrofikoa, ez da egoera katastrofikoa dela, hori ez da guk egiten dugun diagnostikoa edo egin izan duguna, ez da inertzia dekadente baten edo gainbera inertzia baten gaudela, ez? Eta politika publikoen esparru batzuetan paralisi egora baten ere bagaudela, ez? Nik uste dut hor datu batzuk eta adierazle batzuk nabarmena direla, ez? 2008an onartu zen parlamentuan legez besteko proposamen bat energia berriztagarrien lurralde plan sektorial bat eskatuz gobernuari. Amabost urte pasadira, eta ez daukagu lurralde plan sektorialik. Ez dugu jakin transizio energetikoa, etorri bazetorren transizio energetikoa prestatzen, eta aurrikus zitekeen. Ez dauzkagu medikuak lehen arretan, baina egoera horiek aurrikusi zitezkeen. Gure un produktiboa dauzka arazo batzuk, eta sektori industrial batzutan, badago, bueno, enpresa batzuk deserratu egin dira eta erabakimena galdu dugu. Prozesu batzuk identifikatu zitezkeen, eta horren aurrean gaitasun batzuk aktibatu. Gaitasun finantziero bat, inbertsio publiko bat egiteko, gure ehun produktiboa errotzeko, eta bar, eta bar, ez? Orduan, ez da, asuntoa ez da hemen lehia bat egitea, ez? Zerraitik esate ditugun gauzak edo kontua da, diagnostiko zorrotz bat egitea, nola dagoen herri hau,
eta ikustea hobeto egon daitekeela. Eta hori egiteko, ba, zeintzu diren martxan jarri beharreko prozesuak eta politika publikoak. Aipatu dituzun gai horiei lotuta, transizio energetikoarena esate baterako, transizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko legea izan daiteke, ziurrenik, legealdi honetan onartuko den azkena, eta orain arte adierazi duzuenagatik akordiorako aukera errealak egon daitezke gobernuko alderdien eta zuen artean. Ze puntutan dago negoziazio hori? Bihar da etzi biltzen da ponentzia, zuzenketa partzialak negoziatzeko, eta nik uste dut aukera erreal baten aurrean gaudela adostasun zabal batea izteko, eta lege on samar batea izteko. Ez? Lege proiektua gobernu batzordeak onartu zuena, etzen lege on bat, lege proiektu on bat, abia puntu oso kaskarra zen lege proiektu hori, baina azkenengo hilabetetako negoziazio prozesuan gai izan gara ba, asko aurreratzeko. Eta nik uste dut posible izan daitekeela lege bat non jarriko den marko estrategiko on bat eta izangoen abia puntu bat herri honek datozen urteetan egin behar duen transizio energetikoa planteatzeko eta behar dituen klima politikak pixkat apuntatzeko, ez? Nik uste dut posible dela adostasun bat eta aukera badaukagula legegintzaldi bukaeran erreferentzia on bat usteko. Hezkuntza legearen kasuan, ez gara gai izan adostasun batea iristeko. Gure kritika hori izan da, ba, lehenetsi direla bestelako interes batzuk, baina honek demostratu dezake, alderdi interesak aspiratzen direnean eta interes komuna eta herri ikuspegia gaientzen denean, posible dela adostasun onak egitea. Energia berriztagarrien aldeko jarrera aspalditik erakutsia duzue, hainbat proiekturi oniritzia ere bai, eredu komunitarioari erantzunez planteatu diren ulertuta. Honek sortzen duala ere tentsio bat proiektu horien inpaktuak kezkatuta dauden askorekin, tartean zeuen oinarriko jende askorekin. Tentsio bat dago trantsizioak berekin desazkundea ekarri behar duela diotenen eta egungo bizi mailari eusteko energia iturri berriak bilatzea ezinbesteko dela diozuenen artean, bateragarriak dira bi jarrera horiek? Badira, tentsio bat badago, zantzari gabe, baina bateragarria dira. Behar da, begirada bat sakona, transformatzailea, zer aldaketako soziala ez da errai fosiak energia berriztagarriengatik ordezkatzea, hori baina askoz gehiago da, gure metabolismo sozioekonomikoan aldaketa sakonekoa da. Baina gero behar da, ikuspegi pragmatiko bat, zentzu honean. Hau da, gaurtik hasi behar da, baita ere matriz energetikoan eraldaketa. Ba, zientziak hala dioskulako, CO2 emisioak murriztu behar dira eta oso denbora gutxian. Beraz, ikuspegi ekologista batetik ere behar da, ikuspegi pragmatiko bat uztartzeko begirada luzea eta gaur eta bihar edo datozen urtetan hartu behar dien erabakiekin, ez? Guk uste dugu berandu gatozela, hemen. Eta orain, ba daukagu arazo bat, eta da, lurralde plan sektorial bat, oraindik ez daukagu. Beraz, ez dakigu nola antolatu lurraldea, nola planifikatu lurraldea energia berriztagarrien despliege ordenatu bat egiteko, baina energia transizio energetikoa gertatzen ari da. Ez? Hau da, gaur adibidez, jada tramitatzen ari da lurralde plan sektorial horrek ordenatu nahi duen haina potentzia eta gehiago. Hori arazo bada, daukagu blokeo egoera bat. Blokeo egoera horren aurrean nola jokatu. Hau, herritarrekin batera egin behar da. Hori guk argi daukagu, eta datozen urteak klebeak izango dira zentzu horretan, ez? Beraz, gure ustez jarri behar dira mai gaina zintzu diren eraldaketa ekosozialerako bektore nagusiak, eta behar da prozesu deliberatibo sakon bat, herritarrekin batera erabakitzeko bektorioik nola itzultzen dien politika publikoetan. Eta horretarako aktibatu behar da gure muskulo instituzional guztia. Orain arte egin ez dena, eta egin behar da pedagogia sakon bat. Eta horretarako baliabidea badauzkagu. Badaukagu adibidez, irrati telebista publiko bat. Papel bat jokatu behar duena. Klima larrialdi egoera hontan nola kokatzen den herri hau. Guk herrialdi industriala izan nahi dugu eta horrek nolabait errealitate energetiko baten aurrean jartzen gaitu. Ze industria eraldatu egin barko da, baina osin kasutan industria intensiboa izango da energetikoki. Ados. Erabaki batzuk hartu beharko ditu, ze autosufizientzia energetiko nahi dugu herri bezala. Hori bada erabaki estrategiko bat eta erabaki horiek pausatu behar dira mai gainean eta gizartearekin batera dialogo bat eraiki erabaki horiek hartzeko, ez? Hau jendearekin batera egin behar da eta horretarako behar da gobernantzare bat orain arte martxan jartzeko gai izan ez dena. Osasungintzari dagokionez, osasungintza publikoan zer behar da? Baliabide kontua da, kontuan hartuta aurrekortuaren erenaia osasun sailak daukala edo baliabide horien antolaketa kontua da? Biak. Esaten da, baliabideak jartzen direla, eta aurrekontua ez dela gutxitu, baina barne produktu gordinarekiko
gure inbertsioa bataz beste Europakoaren azpiti dago. Eta beste komunitate autonoma batzu, estatuko beste komunitate autonoma batzuekin konparatuz, nahiko bean gaude zentzu hortan, ez? Gizartea aldatzen ari da, realitate demografikoa aldatzen ari da, gerozta jende helduagoa dago, eta ondorioz osasun beharrak gerozta gehiago dira. Beraz, inbertsioaren gehikuntza bat beharko da. Baina hori ez da dena. Nola inbertitzen den eta gastu horren inbertsioaren efizientzia ere ba hor badago azterketa sakon bat egiterik, ez? Zehazki adibidez lehen arretara zenbat bideratzen den eta nola? Hori adibidez datu hori ez da ezaguna, ez da transparente, ez dakigu ebaluatzen adibidez lehen arretan zein den egiten den inbertsioa, baina gero Osakidetza badauzka bestelako arazo batzuk, antolaketa arazoak, kudeaketa arazoak, ikusten dut nabarmena direla. Ze orain arteko inbertsio berdina egiten bada, nola da posible denok ikusten dugun zerbitzu publikoen degradaziorik gertatzen gertatzea, ez? Ordan, ez da soilik inbertsio publiko kontua, baita ere eta aztertu behar da inbertsio publikoa gehitu beharko da, ba beharra egongo delako, baina hortaz gain Osakidetzan badaude bestelako arazo egiturazko batzuk. Eta arazo horiek datoz soilik zerbitzu publiko hori kudeatzen duen administraziotik edo badaude kudeaketa hori oztopatzen duten beste realitate batzuk, direla interes korporatibo batzuk, direla herritarrek osasungintzarekiko, osasungintza publikoarekiko daukaten jarrera bat, baita ere komplikatu duten kudeaketa hori. Nik herritarrengan enuke jarriko arazoa. Uste dut hor esaten denean dagoen ezinegon hori mediatizatua dagoela eta erabiltzen ari dela, ez? Nik ez dut hori inola zer partekatzen. Ze herritarrek nozitze dutena da errealitate material konkretu bat. Lehen ambulatorioa zabali zegoen lekuan, ba, orain itxita, ordutegia murriztuta, itxaron zerrendak inoiz baino luzeagoak. Hor badago errealitate konkretu bat, orain arte osasun sistema publikoaren zerbitzuen kalitatea izan da bat, eta hor degradazio prozesua gertatu da, eta denok nozitzen dugu. Beraz, nik herritarengan enuke jarriko dagoen errealitatearen kargaren pisua. Uste dut, administrazio publikoak berardurak hartu behar dituela. Eta bermatu behar duela kalitatezko zerbitzu publiko bat, gutxienez orain arte izan dugunaren neurrikoa. Hezkuntza legeari dagokionez, aipatu duzu lehen, akordiotik hartu egon zinetela, zeu negoziazioan buru belarri aritu zara urte hauetan guztietan, eta haserre, esango nuke, asaldatuta ere somatu zintugula, azkenengo mikrofono hauetan hitz egin zenuenean, hizkuntza ereduen zuzenketak sortu zuten austuraren ondoren. Ez dakit horrek frustrazioa eragin duen, eta behin lege hau onartuta, honek markoa ezarrita, orain zer egin behar dela edo zer egin daitekela iruditzen zaizue. Bueno, haserrea baino, ez dakit, igual izan zen ba, frustrazio puntu bat, ez? Hiru urtez, buru belarri, personalki, alako alegin baten egon ondoren azkenengo momentuan, ba, gertatu zena gertatzea, ba, ez da, bueno, ba, kudatu egin behar da, ez? Ba, nik uste dut, zer tokatzen da orain, lehenko eta behin prozesua hortatik irakaspen batzuk ateratzea. Eta denok atera behar ditu irakaspenak hortik. Gauza askotan prozesori ereduari izan zen. Mintza prozesuari momentu batzutan, gero guk esango nuke oso gaizki kudatu dela azkenengo partean eta interes partistek nolabait eraman dutela prozesuri neurri baten galbidera, ez? Baina egon dira gauza honak, egon dira, bueno, irakaspen askotarikoak denok atera behar ditugunak. Alderdi politiko baita ere hezkuntza eragileek, ez? Ze hezkuntza eraikitzen jarraitu beharko da biharamunean. Eta arazoak hor daude, eta erronkak hor jarraitzen dute egoten, ez? Beraz, batetik irakaspenak atera, esperimentazio prozesu bat izan da, herri akordioa beharko ditugu, posible dira, eta behar ditugu. Eta beraz, ez dago beste aukerarik, ez dago beste irten biderik. Beraz, hortik irakaspenak atera behar dira, biharretzi saiakera berrietarako. Eta gero zer egin behar da? Bueno, ba, lege honek naiz eta ba, atal batzutan ilunak izan, aukerak ere irekitzen ditu. Eta bide bat hasi behar da, baina hasi behar da prozesu bat hezkuntza komunitatearekin batera. Udalerri mailan gauza asko egin daitezke, udal hezkuntza kontseilua martxan jarri, eskola planifikazio bateratu bategi, matrikulazioa kudeatu modu bateratu batean, eskolaz kanpoko eskaintza bateratu eta euskaldun du, hori guzti hori egiten has daiteke. Eta gero nik uste dut, zehazki hizkuntzen irakaskuntzen inguruan, ba mai gainean jarri behar dela errealitate bat, eta horri nola hartzen zehor, jauzi bat behar da.
eta jauzi horretarako gauza asko beharko dira, ez? Datozen urteetan. Hezkuntza legearen helburuetako bada, ikusiko da oinarriak jarri ote diren, oinarririk jarri ote den ongi erantzuteko segregazioari aurre egitea, toki askotatik datozen ikaslei baldintzak eskainiz, jatorriz bertakoa diren familien pare ikasteko gizartean aurrera egiteko. Ikusten ari gara aspalditxoan eta azken egunetan berriz ere bai immigrazioaren errealitatea eztabaida politikoaren erdigunean dagoela. Eskuin muturra Europa mailan reimigrazioaren abezalako ideiak astentzen ari da eta Euskal Herrian ere hasi gara mezu horiek ikusten eta zabaltzen ari direla. Errealitate komplexu honi erantzuteko ze planteamendu duzu? Bueno, lehengo eta behin, ultraeskuinaren markoak ezin ditugu erosi. Ze krisi garai hontan badago joera bat eta gizarte immunitarioak sortzea, gizarte itxiak, arresiak jartzea, ez? Hori ezin daiteke izan. Ezkerraren planteamentua. Hori hortik ez dator inolako proiektu emantzipatzailerik. Hori lehenik eta behin. Bigarren, kontuan hartu behar du herria gai izan dela migrazio fluxu importantea jasotzeko eta inkorporatzeko gure herri eraikuntzara. Ez? 20. mendearen bigarren zatian hori nabarmenki egin zen eta nik uste dut eredugar izan ginela horretan. Gure ustez, Euskal Herritarra da Euskal Herrian lan egiten duen oro eta Euskal Herrian bizi den oro. Eta herritartasun hori ematen diona kanpoti datoren personari da eskubideak aitortzen dizkigula eta bete beharrak ere bai. Eskubide guztiak denontzat eta bete behar berdinak denontzat. Horrek, printzipio nolabait arautzai horrek antolatu dezake elkarbizitza eta posible izan daiteke ba herri hau eraikitzen jarraitzea eta gure nortasuna birdefinitzea eta birera ikitzea etorkizunean kanpotik etorra daiteken jende askorekin, ez? Beraz, kasu ultraeskuinaren markoak erostearekin. Eta azkenik esango nuke Euskal Herria behar duela burujabetza baita ere harrera politikak definitzeko. Eta guk ba, berezitasun batzu dauzkagu, herri minorizatua gara, nazio ukatu bat, hizkuntza bat badaukagu minorizazio egoeran, eta behar ditugu erraminta guztiak eskura migrazio politika propio bat egiteko. Pulsu nazionala galduta dagoela, entzun dizugu. Horrekin zer esan nahi duzu? Esan nahi duguna da, ez dugula, pixka lehen egindako reflexiotik, ez dugula jakin etorkizuna prestatzen, eta ez gaudela ondo. Eta lidergo publikoa galdu dugula, eta herri honek izan dituen gaitasun komunitario batzuk balausotuta ikusten ditugula. Eta hor behar dela inflexio puntu bat. Ez behar dugula hortzimuga partekatu bat eta ambizio kolektibo bat berreskuratu. Hori egiteko gai baldin bagara, nik uste dut, ba, herri honek badauzkala aski energia etorkizunari aurre egiteko eta garai ziurgabe hauetan eta garai konplexu hauetan bere bidea aurkitzeko. Eta hori zen marko politikotan. Esate baterako, Espainiako legealdiaren testu inguruan aipatu delako, lurralde eredua hitz egiteko legealdia izango dela martxan dagoen hau, baina ikusita Sánchezen gobernuaren prekarietate parlamentarioa, inork ez dakit benetan sinesten duzuen sakoneko lurralde aldaketetan sartzeko adinako solidotasunik egongo ote den ondoren urteetan. Bueno, ikusiko dugu. Momentuz dakiguna da inoiz entzun ez diren adierazpen batzuk, ez? Entzun izan ditugu kongresuan, ba Alderdi Sozialistaren partetik eta Espainiako presidente baten partetik, ez? Beraz, joko zelai bat ireki da. Orain kontua nola probestuko dugu joko zelai hori, ez? Guk argi daukagu datozen urteak izan bar direla estatuarekin bestelako harreman bat planteatzeko momentua, ez? Eta estatu ereduan inguruko hausnarketa sakonki abordatzeko momentua. Patxadas, presari gabe eta tentuz eginta gauzak, badakigulako gehiengoak hauskorra direla eta egoera ez dela bat ere egonkorra. Ez? Eta Eusko Legebiltzarretik zerbait aktibatzearen aldeko zaudete? Zahantzari gabe. Eta Espainiari begiratzen ondo dago, ba, estatu espainolaren parte garelako, nahi ala ez, eta lurralde hauzia irekitzen baldin bada aukera historiko hori prostu behar dugulako inteligentzia guztiarekin, baina etxeko lanak hemen dauzkagu lehenik eta behin. Ze interlokuzioa izan behar da, herri interlokuzioa. Eta gu, Madrira joan behar gara, mandatu batekin eta adostasun batekin hemen. Eta hor, etxeko lanak badauzkagu gure ustez, autogobernuaren eta estatus politikoaren gai hau, nahiko modu instrumentualean baliatu azkenen urtetan. Ikasturte politiko bat azten genuen eta mai gainean ateratzen zen, baina hurrengo hilabetean berriro kajoira sartzen zen gaia eta beste. Autogobernu ponentziaren esperientzia zen bat ere ona izan, ez? Uste dugu, hau dela, momentua Euskal Herrian,
bai EAen, baita ere Nafarroan, euskaldunon artean, euskal alderdin artean gutxineko adostasun batera iristeko herri honek izan barreko estatus politikoan inguruan. Erabakitzeko eskubidean aitortza, nazio aitortza, autogobernuaren dimensionatze berri bat eta botere fondo gehiago behar dugu, eta bermeak blindatzeko gure autogobernua eta auzitegi konstituzionalaren edo bestelako eskuartzen aurrean, ba, bermeak benetan gure autogobernua mantenduko dena dena. Gobernu aura iristeko bokazioarekin aurkeztuko zarete hauteskunde hauetara, uneotan diferentzia dezente dago EAJ-aren lehen indarraren eta zuen artean, 10 eserlekuko diferentzia, 1.000 botokoa, hori iraultzeko adinako ziklo aldaketa da, aurre ikusten duzuena? Uste dut, Iñaki orain dela urte terdi egon itzela azkeniko hemen, eta galdetu zen, uste dut. Ez originala hor da. Inkesta bat, atera zen fokus inkesta bat, hauteskunde municipal eta iazko hauteskunde udal eta foro hauteskunde iburuz. Ez? Ta orduan ere, bizkat ezaten zen, urrutik egon dela, inbalekutan, irigunetan, eta beste. Azkeniko hilabetetan, ez dut esango arrazoia nuenik orduan, baina ikusi da HBDun azkunde bat, eta nola ba distantziak asko murriztu diren, eta espero ez ziren maitza batzuk ere bai. Nik uste tendentzia hori hor dagoela, eta lehengo aldi segurazki oso erreala dela EAJ-en eta HBDun arteko leia eta percepzio hori gizartean oso edatua dagoela. Gu aurkezten gara irabasteko ambizioz eta bokazioz, baina hori erretarek esan dute. Lehen indarra bazinate? Segurutzat jota gehien gozorekin orkestuela lortuko, norekin nahiko zenukete gobernatzeko akordioa egin? Guk argi daukaguna da, gainditu behar dela gobernu gintza eskluiente hau. Momentu honetan indarrean dagoen koalizio eredua da, koalizio eredu bastertzai bat eskluiente bat, ez? Eta hori da gainditu behar dena. Galdera ez da inbeste norekin baizik zertarako eta nola. Hori da, maigaina jarri behar den galdera. Hori da, euskal politikak hiru lurralde hontan behar duen berekuntza politikoa. Eta horrek, esan nahi duena da, kuestioan jarri behar dela, ze koalizio eredu eta ze gobernu gintza eredu daukagun hemen. Iruñak eta Nafarra demostratzen du posible dela bestelako zerbait. De hecho, esango konuke, hiru herrialde dutan, ja, ba, salbuespen egoera badaukaguna. Beste leku batzutan iristen ari da bestelako politika, bestelako gobernantza eredu bat, eta hemen oraindik batzuek eusten diote estatuskuari eta planteatzen ari dira aliantza bat erreaktiboa dena. Horren aurrean behar ditu gobernu inkluyenteak. Gai direnak herri honen bi ardatz egituratzaileak barneratzeko. Eta hori da, herri hau berdinzalea da, neurri handi baten, nagusiki, eta herri hau soberanista da, edo autogobernu gehiago nahi duen herri bada. Bi ardatz artikulatzaile horiek presente egon behar dira. Baina arku parlamentariora begiratuta hori ze alderdirekin da? Hori da AJ-rekin, hori da PS-rekin, eta hori da Esker Konfederala deitzen den espazio horrekin, hori indik ez dakiguna nola aurkeztuko den hauteskundetara. Pedro Sánchezek asteburu honetan bertan argi esan du alderdi sozialistak naiz eta akordioak egin Madrilen, gobernagarritasuna bermatzeko, Iruñako kasua ere onartu, Euskadin EAJ-arekin duela alderdi sozialistak harreman estrategikoa, eta etaren indarkeriarekin azken 40 urtetan gertatutakoaren inguruko hausnarketa bat, eta hori baztertze bat espaldin bada ematen, horretan izandako ardura aitortzen ezten bitartean, ezingo dela egungoa baino urrats gehiago eman EH Bildurekin. Badauka EH Bilduk, edo sentitzen du EH Bilduk, gai horretan zerbait gehiago egin beharra daukala? Bueno, hori, alako adierazpenak egiten dira, baina gero errealitateak askotan gezurtatu egiten ditu. Eta nik uste dut, demostratzen ari dela, iragana ez dela oztopo, etorkizunean herri honek behar dituen politikak eta gobernu gintzak martxan jartzeko. Beraz, hemen bide bat irekitzen ari da, garai berri bat irekitzen ari da, gizartea klase politikoaren aurreti doa, baita ere bizikidetza eta elkar bizitzaren egunzan, eta uste dut, klase politikoa dela, gizartearen erritmotara gerturatu gardena eta ez alderantziz. EH Bildu jarraituko du elkar bizitzaren eta bizikidetzaren esparruan urratsak ematen. Uste dut, nik izan nahi dut oso harro nagoela azkenen urteetan EH Bilduk esparruontan egin duen ibilbideaz. Eta uste dut, aitortu gardela hainbat jentek egin duen ekarpena. Oraintxu, jakinda nola batera gune hauzian, ba, ez den berrio epaiketarik izango, ez? Hemen badago jendea EH Bildun, 6 urte terdi eman dituenak hartzelan, hain zuzen bizikidetzari ekarpen bat egiteko. Ekarpen zehatza. Eta da,
izan zen, etaren indarkirian aldagai hori euskal politikan ekuazetik ateratzea. Uste dut aieteko adierazpena hor dagoela. Urrats asko eman ditu eta jarraituko dugu ematen, baina hori zin daiteke aitzakia izan estatuskuari eusteko eta alderdi zehaz batzuen interesei eusteko. Eta demostratzen ari da, ez dela. Eta beraz, egin behar duguna da, gizartearen erritmotara akompasatu alderdi politikok hori da egin behar duten aurrengo urteetan. Maila politikoan, batez ere gazteen artean badago errealitate bat, momentuz hauteskundetan parte hartuko ez duena, baina politikoki gero eta aktiboago dagoena, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistari buruz ari naiz. Beste garai batean ziurrenik zuen boto emalea izan ziteken jendea mobilizatzera iritsi dira, badago aukerarik, aipatzen duzun erregenerazio honetan, zubiren batera ikitzeko sektori honekin, edo egungo alderdi sistemarekiko duten kritikotasunak ezinezko egiten duari. Bueno, hori beraiek erabaki beharko dute, ez. Nik egin dezakeana da erreflexio bat ezkerretik eta ezkerrak gure ustez izan behar duenaren inguruan, ez. Nik uste dut EH Bilduk edo ezker soberanistak ordezkatzen duen ezkerrak asmatzen duela gauza batzuetan, ez. Batetik, nik uste baduzkala intuizio azertatu batzuk. Eta zein da funtsa edo intuizio oinarrizkoena da herri eraikuntza eta gizarte eraldaketa txamponaren bi aurpegi direla. Ez? Hori bada intuizioa zertatu bat. Bigarren ikustu badaukagula garaiaren irakurketa aski on bat edo, ez? Eta hortan ezkerrak askotan ez du asmatu historian zea. Ze ezkerrak badauzka 200 urteko historia badauka mundu hontan eta irakaspen batzuk atera daitezke, ez? Garai hau konplexua da eta arrisku handia daude. Badago ultraeskuinaren gonazko joera kezkagarri bat munduan eta horren aurrean behar dira Frente Zabalak eta gutxineko adostasunak. Noski, agenda transformatzaile bat martxan jartzeko eta horizonte transformatzaile bat martxan jartzeko, baina gutxieneko programak eta Frente Zabalak. Eta hirugarren, nik uste dut ezkerrak eta alderdi ezkerreko alderdi politikoak oso gertu hon behar direla garaiko mugimendu emantzipatzaietatik eta hortan feminismoa da abanguardia. Ekologismoa ere izango da abanguardia krisi klimatikoan testu inguruan. Eta euskaltzaletasuna ere bada, edo euskalgintza ere bada, gurean mugimendu emantzipatzaile bat, borroka kultural handi bat egitera deitua, ez. Hori da garaiko ezkerrak eskatzen duena. Nik uste dut, ezker soberanismoak asmatzen duela garaiko irakurketan eta intuizio funtsezkoetan. Feminismo aipatu duzu. EH Bilduko oinarriek gizonezko bat hautatu dute. Zua hautatu zaituzte oraingoan lehendakari gai, aurreko biak emakumezkoak izan ziren. Diozue izaera feministako proiektua bera dela izaera feministakoa. Dena den, ez zaituk eskatzen esate baterako hauteskunde eztabaidan mai honen bueltan etortzen zaretenean lehendakari gaiak bostetik gutxienez lau gizonezkoak izateak, horrek gizarteari proiektatzen dion mezuak. Bai, zarantzari gabe, eta emakumean lehen lerroan egotea da egin behar dugun prozesu feministaren aurpegietako bat ez bakarra. Ze bestalde badago ere baita, ba nolait instrumentalizazio, ba, nik hori ikusi izan dut azkenengo kanpainan adibidez, ez? Ba nolabait alderdiekin barreko prozesu feminista hori mugatuz, ba emakumea jartzearekin lehen lerroan, baina hori ez da aski inondik inora, ez? Niri, ez zait erreza, ontaz hitz egitea, ba, nik ez dut aukeratu hemen egotea, ez? Aukeratu nahi lehen gota mai politikoak eta gero EH Bilduren komunitateak, ez? Nik esan dezakedana, niretzat zer den feminismoa eta nola kokatuko naizen nik gizon bezala eta hautagai bezala honi dagokionez, ez? Badago Igor Elortzaren Anonim Popular proiektuan kantu bat, baina euk be badakik hori holan dana. Eta ni ere bat identifikatua sentitzen naiz hor kantu hortan esaten denarekin. Uste dut badela gure belaunaldiko gizonontzat manifestu bat, ez? Horrek ze esan nahi dut honekin. Ni ustez niretzat feminismoa da garaiko mugimendu emantzipatzaile potentenea izateaz gain erramienta bat nik gizon bezala dauzkan privilegioak kokatzeko. Eta kokatzeko ni gizon bezala egin beharreko prozesu feministan. Oso inguratua egongo naiz emakume feministengatik eta nik nahiko nuke makulu izan beraientzat eta nahiko nuke beraiek niretzat akuilu izatea, ez? Jarraitu dezagun prozesu feministat egiten eta benetan sakoneko eraldaketa feminista baten urratsak ematen. Lehendakari bazara, Ajuria nera joango zara bizitzera? Ez, inondik inera.
nik jarraitu dut nire herrian bizitzen eta nire inguruko jendearekin inguratuta. Lehendakari gai izateak ala ere zure bizi moduan, dagoeneko pentsatzen dut ekarriko zuela aldaketa, nolako ekarriko duen irudikatu duzu? Bueno, ari naiz adaptazio prozesu batean. Ez aurrokoan esan nuen elkarrizketa baten, ez? Ez da erreza, alako urratxo bat ematea, eta nik uste du gainera esan egin behar dela. Bueno, impactu badauka, gure nire bizitza personalean, nire ingurukoen bizitza familiarrean, eta izan ditu hainbat kezka, ez? Beste honek alaben hasieran ere nola eraingo zuen, eta hori nola kudeatu, ez? Bueno, prozesu bat egiten ari gara, eta hor gaude, ez? Baina bestalde baita ere, ba ilusionatua, oza, nik sentitu dute berotasun handia, eta EH Bildu osatzen duen kolektibo zabal horren babesare bat sentitu du nire inguruan, eta horrek ba asko laguntzen du, eta konfiantza handia ematen du, ez, erronka nire heltzeko. Ba, Peio Otxandiano, EH Bilduren lehendakari gaia, izango dugu kanpainaren testu inguruan gehiagotan aritzeko aukera. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei, mi esker. 9 pasatxo dira.